ezan oso guztua eta oso harro egindako lanagatik, azkenean hau baino notillo lesio bat eukinun Hawaien eta horregatik ezin izan nun azkenengo bi challengeretan lehia hartu eta bueno, 2 hilabete gorri izan dira, desizio askokin, desizio zailak hartzen, baina bueno, oso guztua. Bai, azkenean desizio zaila dira, baina bueno, bakoitzak bere buruari behitu behar du da, bakoitzak bere buruantzako zer dan honena behitu behar da. Eta bueno, kasu hortan aukeratu genuen Australia ez jutia, ze Marruekos 2 aste terdi berandu gozan, eta azkenean 2 aste terdi gehiago rehabilitazio bat eukitzeko, eta bueno, oso guztua eta desizio ona hartuta eta oso harro. 3 hilabete azka, orduan lan asko da egiteko, belauna ondo jartzeko eta uztailan arazoik ez eukitzeko, eta bueno, lan egingo dugu, lan asko da horretik, baina gogoakin bai ondo jartzeko eta lasaitasunakin surfa egin izateko. Oso ona, ez nire aldetik bakarrikan, azkenean oso ona bai nire aizpa, Dur, Nadia, kirolari pila gaude denboraldi oso ona eduki deunak, así que egia da bakoitza bere aldetik denborari ona eduki duela, baina batez ere euskal surf mailan guandik eta onago eta guandik eta guztu. Emaitz ona asko eta esperientzia ona asko eta urte oso positiboa izan da eta berrurrengoa hobia izatean. Azkenean ikuste danen helburua zetea iristea dela eta ikusitzen Nadia hor dagoela, Nadia batea zirkuitori itia kriston espeziala izango zen, azkenean txikitatik kriston laguna geha eta hori, gero eta asko aldun gehiago horrak goian, gero eta hobeto.